Bueno, esan dago moduan, oli asko bakarretik, etaratzen du lehenengo ular kisa, gero izterrak eta hankak eta horrek, gero eguak, aparte frijitzeko, hiru oli askoren egua da gauzenean. Eta azkena, argazkixan ikusi duzuen korputza edo eskeletua, haragi pilo bat daka, hori ez da aprobetxatzen, eta honekin sopia indot, sopa gozo afaltzeko, eta oin egositzako haragi guzti horrek kentzen nabil, bintzat parteriko zuenak edo jateko moduko, hemen nabil ipintzen aparte, bitxu zen bat eguga da, pilo bat urtetzen da. Eta bixar, kalabazinak daka asko, bai pinikuz kalabazinak erretzen, laban, honekin haragizekin. Halako nahazte bat etxeko, bihar bada kipula pixkatekin, edo arrautziakin, Eta holan, oli askuan, dana